Nafarroa aldeko usta eskutik eskura. Kanpainaren lehen atala orkestera gatoz, gaurkoa. Otsaiaren 19tik martxoaren 2ra. Urte guztirako oliba olioa eskatzeko aukera izango baitugu. Ekoizlearen jatorrizko prezako produktua kontsumituta, gutako bakoitzari on egin dagigun eta denon artean gure inguru hurbilari on egin diezaiogun. Batetik, gutako bakoitzak kalitatezko produktuak jasoko du. Kasu honetan, Nafarroako aldeko oliba olio virgin extra, euskaraz etiketatua eta ekoizlearen jatorrizko prezioan. Eskaerak banaka bideratuta nekez eskura genezakena. Bigarrenik, guztion artean, bertako ekoizpenari bultzadatxoa emango diogu. Ingurumena zaintzen lagunduko dugu eta euskal lurralden arteko harremanak sustatzen ariko gara. Eta azkenik euskarari ere on egingo diogu. Ekoizleak euskarara oraindik gehiago erakarriz. Banekien zeberes guaita ekoizleekin egon gainean taolan sukaldian beti ekoizleak ekartzen dituzte alako basu urdinek katatzeko. Segatik egiten dute holan, ze behaiek ja olioa tratzeakoan ekoizleek egiten dute beharrez egiten dute panel de kontrol bat. Eta orduan panel de kontrol horrekin, ditzen diete bain bat jendei, ze profesionalki, honetaz, bere lana berez, olioa katatzea egiten, katatzea da, eta egiten dutena da, elkartu, ba, bost lau pertsona, bere produzioa dagoen kate eginez, eta adentzi honekin, zegatik adentzi honekin, lehenengoa, izaten da, urdina izatea koloreaz ikusteko, zergatik, ba, kolorea azkenean bigarrenko azkenean kualitate bat da, osea, lehenengokoa azkenean kata organoleptiko bat itxeko, bakarrik behar duguna da usaindu eta daztatu. Txikia banatzen dugun, hau osoan, eta horra baitzen dugu, ba, bere gauza horiek, ez da, ba, pikante ez de, pikante bortan daka, ze mikatza daka, eta ea ze fruitu